Oh, irakurtzen ditut, ja, bai. Barre egin edo larrua jo, zer nahiago? Pues barre egin, egia esan. Barre egin larrua jotzen? Bueno, oire ona izan zitekeen, Larrua jo barre egiten? Barre egin. Bueno, noiz geratu zara barregarri azkeneko aldiz? Buf, askotan. Oain, zait okurrituko. Ez naiz gogatuko haintxe bertan, baino izaten dira egoera asko eta asko. Bueno, hurrengora pasako naiz, gero etorriko zait. Zure seme-alabei barra egin erazten diezu batez. Batez, hori esateiet zuen ama graziosa da eta zuek etzea tenteatuko. Orduan hor dakat. Ez dakizu irudi publikoa eta gero etxerako kostata. Bueno. Zein ipuinetan ez duzu sinisten jada? Bueno, gehienetan. Nik uste hori ikasi detela, hainbeste ipuin kontatzen eta irakurtzen eta ze polita izan daiteken ez dana. Orduan, ipuin gutxitan sinisten deu jada. Ke pena, ez? Ke tristura. Zer esaten diezu emakumeak ez direla graziosak esaten dutenei? Zer esaten diezu? Bale, ez dakat ere hau borroka bezala hartzen, pues jazta. Ez dakizu, ez duzu kointziditu emakume graziosekin, bizitzak pena merezi izan dizu? Hoi esango nioke, porque ez da herria. Bale, non gordetzen duzu sudur gorria? Gero eta gehiago jantzita bezala eramaten dudala uste dut, etxean ez, eta bestela kutsatxo oso polit batean, hor gordetzen. Zein herritan ez dute barririk egin zurekin? Hau, ja, bidea, denetan egin dute parrererekin. Batzutan gehiago kostata, oire bai, baina ez dut izenek esango. Badaude, oso fama txarreko herrik, eta parreretan. Hola utzi dut.